Egun lagunok eta ongi etorri gure etxera, gaur apirilako eta 4, umeen eguna, eta badakizu hainbat ekintza eta egongo die gaur, nagusia irrien lagunak etorriko dire hemen Durangotik kale jiran, baina guk, ekita bisok gaur menu bat proposatuko dutzu. Eguerdian gurasoei laguntzeko hau prestatzen, ero gauean zue prestatzeko zaitik ez. Ze badakit honek egunetan kozinatzen zabilizia da etxien pilo bat, errezeta pilo bat indozuezela, ogixak indozuezela, bizkotxoak etxien lagundu indozuela, eta hori gure dugu zue jarraitzea, eta guk proposamen bat ingo dutzu oso erreza, eta guziko zue ze gozue da. Lehenengo brutxeta bat ingo dugu. Brutxeta bat da, Italian egiten den horako ogitxi gortu bat izango da, eta gainean botako dutzu tomatea, mozzarella gazta, eta berakatza suntuko hori ogixe, eta egongo da, zer egongo da? Gozo ero txarra? Gozo. Gozue. Bueno, hortarako ogion bat erabiltzie. Nik hemen idoia batanana erabilikot, idoiana, baina Durangaldien hainbat ogi de gozuez oso ona baizu garatekuek, matixenan de ogi zoragarzik eta egiten daz. Durangalde guztien oso ogi ona dauz, eta horrek erabilin behar dauz. Honek ogixak egin behar dauz, bueno, lehenko lanien piniko tuzkoieki. Horregaz kutxilluokin, ero handi bat gure gozu. Horregaz ondo? Ez horregaz ondo. Bai? Bai. Baina, atzamarrak ez duzuzik horregaz? Ez. Bueno, itxi, badezpada igual honegaz zuetu, bale? Hau nauk ibilkot, Hama horra betan dau, eta... Bueno, ogixo lehenko ingona da, txigortzen ipineko. Ina aldogona da, kostau, labien, ero bestela sarten baten ganien, alde bisek, ero nahi dozuena, zuek ikusten dozuena, ero guk ingo dugu moduan, bolako tostadora baten. Guk hemen improvisoen dugu gure zukaldetzuen momentu baten, da ez dakik zer urtengo da, baina, bueno, saiatuko. Eki zuetzako lana. Zantzatzen txoro. Bitu, ni moztuko dut zuto lan. Txon, ez, nik holan. Eta zuk ero, ingo dozuna da, hau. Erditik eta oinanek laukitxoak atara hortik. Hortik, ez, hau, mendik, honi laukiak atara, holan. Bitu, eta eskua hemen ipini beste eskua. Holantxik, eta behi. Venga, holantxik. Oso ondo lastana. Jun, egin holan mobidu kutxillo, bihur barek. Zamarrak edo barik, Oso ondo, venga, beste bat. Beste lauki bat. Moztu dana. Eta nik hau, nik ustotu nean ikuk ingula. Bueno, dana moztuko du, venga, zaitik ez. Ni lagunduko zuteki. Bizo martien ingo, venga. Ero zu bakarrik. Ja bukatura. Bai, baina hemen dugu beste pilo bat diteko. Txon, honek, gero honek hona barrura sartu behar dozuz, bera? Venga, eta hau be, moztu. Amama eta behire dauz. Egit eta kontu, zer atzamarrak edu barik, Zer odola bestantzia zeiken dau? Moztu. Bai, moztu eta odola ingo zera. Bo, ni bihizien bitartien, bakit ez dala sasoi, oin tomati egoniokoan. Hasi die batzuk ez, hemengoak eta urtetan, baina, bueno, parkatuko iztezu, Baina, tomate bat ipiniko eta kontutan eukin, udan, honek tomatik heldu onduen dauzenien, udan zoragarri dela, eta nik uste dut erdixaz nahi puduko gula, eta ingotena da, beste laukixetan moztuko dut. Hau, zelan zoi ez, gero honez atixo horiki, una barro esartu. Moztute egozuna, Vale? Horrek da moztute. Orduan barrure danak. Venga. Bueno, kontau, zelan honek egunetan, hemen, zer egiten dozu egunetan da, kontau lagunei zer egiten dozuen apur bat etortzen, egoten garen hemen baserrexen. Moztu. Bai, moztu zer. Oin kutxillua, baina gero jolasten da nola juten gara. Pora tarronegana. Poda tarronegana, saldixek. Zer egin egin jauzu? Korrik zein jauz? Mien. Zer matu mehin jauzu, korrik? Lau. Lau? Iru. Eta ze koloretako ediaz? Beltxa eta horia. Bale, hori beha moztu, venga, laukixetan, eta horra barrure bai. Eta nik tomatia bai, moztuta dugu, ona barrure sartuko dugu. Berez, eurek, hemen, Italialdien albaka erabiltzen da. Bestak ere ezagutzen duzuen albaka. Albaka da, pastari eta espagetiei eta pizzari eta botaten jako nolako horri batzuk, osto batzuk oso gozuek, eta guk euskaldun dingo dugu. Orduan, zuretzako lana. Hartu behar duzu hemendik bitu oin eskuegaz, holan, ostoak.
Holan, osoak, perejillenak. Eta bertara bota, bi eskuekin. Hartu bi eskuekin. A ber, hau kenduko du. Honaxe, eta, venga, eta barbure sartu. Horra sartu, ostuet. Gani mozzarella osatitxu hau. Egizu apura. Beste? Han. Zeran dau? Gozo, ez da? Hau behar gizu zeri botate hotzeu honekin batzutan? Pizza iken dugunean, guk pizza ize botaten hotzeu gainean. Pentsau, a ber. Ze botate hotzeu? Ez dago eratzen ze botate hotzeu pizzari? Aita santarot. Hori bardin ja. Baina, bueno, honek kostu gartun, holan txik. Jak. Pizza, ze botate hotzeu? Jamaior. Hamon jo, zer geixo. Hau zer da? Astaile. Tomatie. Eta toman gaztaile. Ez da? Eta nori guztetan jako pilo bat pizza. Ekiri. Eta nori? Amaiorreri. Amaior ere geixan. Amaior ere pilo bat. Ikusi niri guzturat. Bai. Danak. Venga, beste bat hartu, geixo botako zorra. Horri geixo botako. Hau nik bat. Hori askora, Lota bi horbari. Ala. Nik horrek. Nahi dut hori bat. Kendu gure zuzenak. Eta ez postez gure geixo bota, ez bota, Zeuk ikusi. Zeuk agintzazu. Vale, bueno, gure geixo ja, tostaute deko gust. Eta oin, hemengo nasketa honi botako txeu. Gatz. Ya está, gehiago. Lodi apur bat. Eta oliba olio on bat, mesedez. Bai. Alba da ekologiku ere belizue. Txorrota da on bat. Eta hori dator momentu bat, bueno, bau, umiek eta umientzako igual fuertetxu geratu aldan. Eure egiten da biena da. Usain gozoara. Hombre, gola gozue. Bau, berakatza botako zeu. Berakatzakin zein du, hau gure eke beti ikaben. Ogixe ikaben nion txigortu, tosta beti genuen, beti botatotzen berakatza gainetik igurtzitzoten. Hori zure ekite, zuka ekite zen duen zautu baina. Orduen, honi inbilak holan hartu, hau bero dago ikontuz, Eta holan igurtzi, eta honek emongotze berakatzak itxikotze horro ogiz hori, kriston sapori berakatzana, eta ez batzu guztetan berakatza, berakatzik ez emon. Izu zela guzineko. Zein ez? Txarra. Txarra beko berakatzak! Gitxi emongotzet orduen? Gitxi holen? Vale, honantxe, jazta, gitxi hortotzetan. Listo, honezek, a ber, eki, kontula, kutsillo da jolastu ez, Barizu, kutsillo da bakarrik, sukaldin hiltzeko. Honek horrezkina atera, hau da, improvisazio total, hemen sukaldin duguna. Orduen, hau ja, nasketa hau deko guna, Eta hemen, gainien botateko edozer gauza ere bilde, pipermurro batzuk labien erreta, edo horako eskalibada bat inaldo zuen, nahi dozuena, aukera pilo bat dauz, mokordo, honek aldi. Eta bigarren egingo duguna da, horako hojaldre berezi batzuk izokinagaz da gaztaiaz, gaztaia pilo guztete jako gure behietz. Bitxu ze gozo, hau gozo da, hau, bitxu zako itxuri edekon, eta perejina. Eta nago hor naiz, amagar jaten txaltxitxon eta txutxo. Txaltxitxon eta txaltxitxon gero. Hoi txaltxitxoinik ez da, oin hau deko gula ez dana. Ez que ekiri txaltxitxoi ez da guztetan ez eba. Bai! Bueno, gure lehenengo errezetie hemen deko zuen. Justo oso bitu zago txura erra dekon, eta holan, erditxik ebeitxe, ero mokago moduan jateko, sogarra garrizia bitxingo zen, lehenengo plater bat. Hau, alde batera erungo, eta gaurko plater nagusi zepesteu behar dugu. Bale? Hortarako, osagaia deko guzenak. Hau kenduko dugu, hemen itxiko dugu eskino baten. Hemen deko, hau da, izokine ketue. Hau nahi gauzu erosi, julan sari esaltzanera eta keiakue da, Oso ona, eta esaltzanen badokie. Esparro trigero batzuk. Honekin joguzena da, minutu bat irekin joguz, bakarrik irekin aldi bat. Eta ero, hemengo atzeko aldi enborra hau ez da jaten. Jakiteko zer dan jaten dana eta noz ez, egin nolan bitueki, zuk hartu, beste bat, hartu. Hartu nire moduen, hola, bitu. Eta moztu. Txoin, hola. Holan hartu. Holan, eta, holan hau esku hau, honantzago.
Olantxatxo, hortxe. Eta oin holan egin. Egin jarra. Jo, eso ma debe jotzezun, tio. Bueno, normalien, hau atzekaldi izitzen da, hau fibroso, bero, zuntz pilo badeko, eta hau erabili duzu krema bat eritxeko, Holako zeintzuri krema bat, eta hortako nikue. Eta, bueno, ero bestela, omi emoteko eta magaletxi ekentzeko zer horta bildanak apurtzen. Hala, jarraiki apurtzen honek. Bueno, honekin dugu zena hori, ure iregiten eukindot eta minutu batean egozi indoguz. Hemen dauko hojaldre, ostori. Hori da gogor. Zein jo, ezin joko zo? Bueno, orduen igual... Orduen bestea. Bestia purtu. Bueno, hau ostorieko gerozin dugu, eta hau ingo duguna da, oin, atarako dutara. Lauki bat, lauki luze bat, besti ikendu ingo dut, hau erabilean da bero postra ematero egiteko. Ya está. Eta hemendik, amitu zu? Ja, txikitu guzuz dana? Bale, horregaz pure ingo dugu bero, bale? Gaur afaltzeko pure ingo dugu? Ez. Zaitik ez. Ezu pure jate oso ondo. Porro patatan ez datzu ustetan emez, etxo. Hor. Nik lan hau nien mongotzu dela aztena, betxu. Zuekin biosuna da hon. Hartu diozu. Eta betxu. Hona izek enduko dugu zemeno eskina batera, hemen gabezan eskinetara kentzen. Alda moduan. Eta betxu eki. Hau hemen dekozu, labana niri. Labana gila kanpora, amaitu dugu labanak. Eta itxilurri nola, geldi, Nik ere baina jo. Zuekin behar dutxez golan. Gazta krematxu bat hartu, ero, honek saltzen da, Filadelfia olako modu horretako bat. Vale. Nik bat ingo dut, zuke ikusi zari jedoten, Gero zu beste bat ingo zu, venga, nik hemen eukingo dut golan, eta zu berdine jo niten. A ber, ipini gaztaia hor. Hola, lagundu txamarras, venga, txamarras, hori da. Eskulanak izango bazien moduen, da bin zabaldu. Eta gero hau txupau. Uso dau? Vale, garantzitsu. Zabaldu hemendik apur bat, eta honen gainien ipiniko dugu izokina. Hau da ketu esan dutzuetan, ketuteko izokina. Ipiniko golan laukitxu bat, hemen bota hemen apur bat gaitxu. Bota apur bat hemen gaitxu. Horren mitxu guzu? Venga. Ez dutuz botako gaitxau? Hemen deko zupillo bat, Ibili, hori erabiltzeko, Hau gero zuretzako, barri, beste bat eitxeko. Vale, oin, koiali horra. Hartu izokina hemendik, ipini belauniko hor gainen egoto. Ipini belauniko, ipitxe zen moduen. Hemen, aurki gainen belauniko. Holatxe. Oin, hartu izokina. Ipini holan. Holan. Bai, zabaldute. Baina nina jut hori jan. Txan. Lehenengo egin behar du, eta ero jango du. Hola, esparrago bat. Zainzuri bat olan gainean. Hartu bat. Hola txik, eta oin. Zelan hartu. Alde bat, oso ondo. Eta besti. Eta hemen, garrantzitsu da estutzi hemen. Bitu, holan, hemen iken dugu, hemen estutu inber da. Zero zabaldu ingo jaku bestela. Oin beste bat ingo du? Bueno, lehenko jante gero beste bat egin? Ez tozu nahi jan? Aro bai. Jango zu? Nekatzen. Segaz? Hau da lana. Bueno, ez da lan hau. Honek ez da unekatzen ezer. Nina nekatzen. Ba, gitxi bat da. Hala, honi ipini gaztaile. Lagundu itare. Ipini gaztaile, alperrontzi. Zer nahi duzu behin oin ba? Jordeko zuz animalixako ipini zuz dana batuta. Ez? Zein jozu horratzen, kontau, animalixakin. Salbaz. San Blas da, San Blas korta egiten dugu, ferixi, San Blasetako berak antolatzen dauz, da horri pitzen dauz danak ondo jarrik, eta hala honi gaztaile jarri. Hondeko zu beste bat. Eta ni honi jungunaz izokin ipintzen, bota gaztaile horra, bildurari. Gaztaile. Eta ni beste bat ipiniko temen. Eta hau bai, jak, holan. Hemen estutu eskuegaz, eta ondo bat. Agona. Eta hemen dagona da arrautza bat. Eta honegaz arrautzia ezin duguna da margotu erako bat. Eta honeak emon gotzolako kolore polit bat, gorrizki, labien sartzen da honien.
labie dekogu 200 gradutan, eta hone beharko dabe labien gutxi gora bera 15-20 minutu, 200 gradutan, eta listo kingoz. Jarta. Jazta? Vale. Holan, hartu estarra hauek, eta hau, kanpora behin. Batu, eta faltzaiaku bakarrik, apaintxe. Tortako sesamo apur bat ibiliko dugu. Listo? Hemen deko zuz asizek, iki. Bota gainetik. Txo, honi arrautzi bota bitzet, venga, bota. Bai. Ni honek ja holan poli-poli jipiningotaz. Listo, bota. Beste apur bat. Honi beste apur bat. Ondo. Eta sesamoakin, gero, juten zanein komunera kaka iken. Hone sesamoari ze urtetan die kakagaz. Olako pepita urtetan da. Eta kaka oso politia iziten da. Zeu egiten da olako asitxuak. Bueno, ba, hola bera sartzen dugu. 15-20 minutu. Eta hau da, emaitza guk aurreratu induguzela lanak. Hemen deko zuezako itxula hona dekon dau, holan, mokauen jateko, erto. Eta, bueno, errezeta guztizia, menu guztizietan postri egin behar da. Gozoak eta guri guztetan jakuz. Esku da bituko gozo apur bat, ero garbi egozuz. Bai, garbi egozuz. Ezin pixka zikin dugu. Bueno, bainko guguna da, hau da, Nafarro aldera jungo gara, eta hor, lesaka inguru hortan da ikendan postre tipiko bat ingu. Samingosoa deitzen da. Orduan, samingosoa itxeko, hemen deko. Esne kondentzatue. Buigurra. Ez, hau da, esne kondentzatue. Hemen dauz, bai, hori jogurra. 300 gramo, pare bai jogur natural. Hemen deko 2-3 limoiren zukue, eta hemen deko amamane etxeko limoi bat. Amamane etxekue ekologikue. Iurretako papelerian egue baina harina daut, ez da itxoso ekologiko da, baina, gun puta bintzat ezara estotze botaten. Eta orten limoi pilo bat eukin jo, eta oso usain gozue. Orduen, hau oso arazara, eki indiosuna da, hau honek harriko dugu, ramankulu dugu, eta berrekin, esne kondensatue, barrure. Pini, txon, zutik ipini. Pini zutik, venga, bota dana. Horretxe. Moten da elefantien mokuak. Ez? Ero kaka. Bitu zako oso edo, proba. Zan dau? Oso. Oso? Da astero. Astiro doa, bai, jolan. Ematen hau kakatxo bat. Bai, kaka da beste kolore bateko etia. Oin, jogurrak. Jogurrak botateko, joiero txikotakin ikutako duzu, hartu. Venga, la ondo, bota. Eta horrezea muten, no? Ni baten kaka. Dana da, txixe eta kaka eta dana. Zue betzeta dut olako, ume txikixak eukiko zuizale txien, da dana txixe eta kaka, eta puskerra, eta odolostik, ez da? Venga, jogurt pare bat, 2-3 jogurt bota dut zeuz, naturalak hori bai, mesez. Gero, limoi zukue, eta hemen ja, azkenin izenak esaten da, samin gozoa, hau izango zen samin emotozkuna, eta gozue da, hemengo esne kondentzatu, danak bota baina, astira, erdia bota lehenengo, lastan, eta ero proba bengo esan handabe. Zer saldutzen dek? Enano! Dios! Gero proba bengo behar da, dekusiko zu, goten da holan. Bueno, orduen oin, emon honantza, emon hori. Joitu. Joitu sama zuloa. Dartu, ikusiko zezen barike. Eta zike de bai, dartu zike lehido. Zike eta zarteta. Abetu lehen gure. A ver. Oin proba egin behar dugu. Ez que lurtxo, zelan dago lurtxo esan. Mono. Lo da lurtxo, a ver.
aceite no pica. Hori da limoie, bale. Gozo. Gozo. Ni botako notzen hori dana, Vale. Bota dana, bai, da. Oso samin ez deko, bitxi deko. Venga, egurrera. Kandela. Bueno, batzuk honi esne gaine botatotzi be bai, nata apur bat. Baina, bueno, guk, honeaz... A ver, orain ze gozoro. Txoin, egingo duguna da, edalontzi baten atarako poli-polikian. Miau. Kontuz, hemen txatarako dugu. Miau. Txirtzi jatzu. Ondo. Venga, txaka, bitu. Eta honena da hau, holan indagero oskailuen, 3-4 ordu sartzie, ze hau hotzotza eranbida. Eta niri bai guztetan jatena da, limoi bat, hori bai, limoi ekologikuet, ero eukitxemo zuero, hartu birrinjoa sala, eta zoragarrik eratzen da. Baina, bueno, holan bakarrik, a ber. Zeran da? Oso. Bai? A ber. Gozo, oso. Ikusi gozue. Postre bat erraza, harin egiten dena, eta, bueno, gozo. Eta nahi bazue, vegano inaldo zuela, erabiliz bolako soja jogur bat, ero edari vegetalak, ero dana dalakoa. Baina, bueno, ekiru guztaiako, espero gure gaurko menua zuei gustatzie, ondo pasa eta animo, astelenin kalera guazela. Agur, eki. Ez zen agur, ba? Bado, ez zen agur? Agur. Agur.